Kaixo, ongietorriak aiaraldea.euseko emanaldi berezi batera, Euskal Eskola Publikoaren jaia daukagu gaur Urduñan, eta nola ez aiaraldea.eusek ere parte hartu nahi izan du gaurko ospakizunean, eta, bueno, berez, 11etan izango da ekitaldi nagusia, eta hemen egongo gara horren berri ematen, hemen atzean ikus ditzakezue jadanik Euskal Eskolako komunitateko kideak bildu direla, baita ere hiriko ume anitz, eta, hortxe Eigeko jendea ikus dezakegu, baita Urduñako alkatea ere. Eta gogoratu, 11etan, hasiko dela, hasierako zuziria izango dugula hemen Urduñan, hemen egongo da eskolan bertan izango da ekitaldia, ikus dezakezuenez, eskolako jolastokian gaude. Eta gero, jarduerak barreiatuko dira hirian zehar. Izango duzue bai Foru Plaza, bai Bolatokian egongo dira puzgarriak, eta izango ditugu hemen ere eskolan bertan ekintza nahiko potenteak. Jadanik hemen ikus ditzakegu agian planotik kanpo daukagu, baina hemen badaude umeentzako jolasak, puzgarriak ere jarriko ditugu hemen, jarriko dituzte hemen, hobeto esan da, eta gu 12 arte egongo gara hemen zuzeneko emankizun honetan, orain entzuten ditugu txistuak, badirudi hasiko dela berehala zuzeneko emanaldi honetan ikusi ahalko dugula hasiera ekitaldia, ezta? Xabi? Joango gara jendeak entzen. Eta txistularien ostean ikusten dugu Itxasorri Zabalaga aurkezpen lanak egingo duen laguna hartu duela tokia, eta oholtza berez beteta dago, orain laster hasiko delaren susumoa dugu, orain entzuten ari da prestatu duten abestia, jai honetarako propio prestatu duten abestia, hiriko musikariek eta eskola komunitateko kidek. Eta ikusten ari gara oraindik jendea heltzen ari dela, bere tokia hartzera. Hemen oholtzaren azpian daude hainbat ume, ez dakit entzuten dituzuen txaloak, jendearen txaloak. Urduñako txistulariak ditugu hemen alboan hain zuzen abestia jotzen. Eta, jendeari da abesten, txaloka, izan ere, abestia herritik jaioa eta herriak abesten du orain. Eta apur bat atzera kontua abiatu dugu jadanik ekitaldia abiatzeko. Hemendik ikusi dugu, porrotz, gero egongo dira Portzeta eta Marimototxo zuzeneko emanaldia egingo dut ere. Ikusi dugu porrotz prestatzen umeentzako tokia, oraindik ez dira makillatu, laster ziurrenik hasiko dira. Eta ikusi ditugu ere, hainbat prestaketa lana herrian zehar, etorri behar zarete, ez bazaudete Urduñan, eta etorri behar bazarete aintzat hartu herrigunea itxita dagoela, trafikora, eskualdekoak bazarete, interesgarrian agien izango litzateke trenez etortzea, aparkalekuak ez daude herrigunean. Eta orain bai, txaloak entzuten ditugu, hasiko da ekitaldia, ikusten dugu itxaso, holtzara egitzen, bai, hasiko da. Egunon Manoli, eta ongi etorri Euskal Eskola Publikoaren 22. jaia, gure jaia. Eskola Publikoa osatzen dugun komunitate osoaren festa da. Ikasle, irakasle eta guraso.
gu gara eskola publikoa. Beraz, gaur, osatzeko egin dugu. Osatu, aldarrikatu eta ospatu. Orain dela 30 urte, guraso batzuek jarritako hasia lurrean, eskolan, herrian, egunean, errotu dela ospatu, aldarrikatu eta gauzatu nahi dugu. Guraso haiek erakutsi ziguten publikoa dela bidea. Eta gaurko eskola komunitateak egunean, herrian, eskolan, lurrean, publikoa errotzen jarraituko du. Mila esker lan horretan aritu zareten guztioi. Zuentzat lehen hauta. Eskola baditugu irakasle eta guraso dantzaile. Gertukoa, euskalduna, anitza, familiekin eskutestu abiren eskola gure. Familie, guraso, gure zenitalanen eskuntza zerezan. Zuekin, eideko presidentea Susana Arribalda. ¡Ay, no está el artículo! Pero esto hace postura. Nirea. Que no veo, claro. Eta behintzat bertetari. Berta gaina rosa. Eta norik aterako ditut umeak? Bai, nik nete hemen eskina. Kenduko da jenderia hartu lehenengo lerroko... Lehenengo lerroa, lehenengo azeta. Baina lehenengo lerroan txikiak daude, begia da... Baina nobeto ritmo eramateko... Egia da, ze bideoklipeko egunen alderantzi zen genuen. Pentsatu txikiak hartzen da, bero botatzen. Eskola publikoa, inbertsoak eta ikasle guztien beharrei erantzun horiekin baina eta zertifikoak eta familiek eskaintzen diogu
gure herriaren sustraiak errotzi eta gure etorkizuna eraikutzen duten proiektuei erantzun ahal. Horregatik, Urduñako Euskal Eskola Publikoaren 32. jai ospatzeko elkartu gara. Eta ez da jai soila. Hezkuntza publikoaren indarra, komunitatearen lana eta euskararen eta gure balioetan produkzioa horretzeko ekitaldia da. Orain dira Urduñako herritarroi, herri eskola publiko bat sortzeko erabaki historikoa hartu dugu. Baina zergatik, belaunaldi berriak euskaldunteko beharragatik, eta eskola publikoak soilik bermatu dezakeelako gure hizkuntza eta gure kultura bizirik jarraitzeko. Hala ere, ez zen soilik proiektu pedagogiko bat izan. Autoantolakuntza, konplizitatea eta herritarren ausardiaren etikotasuna izan zen. Gaur eskolak erakutsi hori izlazioa, familiak, irakasleak, ingurumen eta iragartzen dituzten proiektua eta umeak erdidunen izan. Beraz, ez da herriaren proiektu biziak eta biziak. Gainera, eskolak ez zuzenik aurrak Sola no puedes ir, ¿vale? Eta are garrantzitsua. 2019 ikasturtean, Urduñako eskola jantokiaren proiektu pilotoak abian jarri dugu. Euskal Herriko erreferente bihurtu gara, elikadura burujabetzaren aldekoa. Eredu pilotu izagatik, behin proiektu egon izatera pasatzeko gara. Hoy es un día especial para todos los que nos hemos reunido aquí. En el paso de los años estamos afianzando la raíz de nuestra ciudad, sosteniendo los servicios que por eso nos hemos podido colaborar desde que se nos dio la edición de la fiesta de la Escuela Pública Vasca del Sur. Y no es una simple escritura, Kaixo, Xabi. Egunon. Aitz, hemen, Mama. que culminó hace 30 años con la edificación de una escuela del pueblo y para el pueblo, Urduña Herri Eskola. ¿Por qué? Para estabilizar a las nuevas generaciones, porque solo la escuela pública lleva la de nuestra lengua y cultura. Sin embargo, no fue solo un proyecto pedagógico, fue un testimonio de organización profesional. Zer moduz? Ondo, sin más. Zerbait ekartzea jateko dateko zerbait bauzu. Ez gara asko egongo ere ez, así que, bueno, si por un casual café bat ekartzen baduzu, primeran. Es un proyecto vivo y libre de sueños. Además, la escuela es académicamente a la humanidad.
zuaitzetan, guazen abera. Que te vayan a la idazten nahi da hor. Zer da, hemen bat? Bai, por acá, De momento no llueve. Espera, cariño, ¿qué? Irate. Euskararen zora. Está ahí, rico. No olvidar las reivindicaciones del colectivo docente para que se lleve a la mejor educación. Por ello, pediré en este sesión los 25 años de condiciones dignas
Jarri kiosko dun dago. Kiosko azpian, Txike bai, eta kioskoko azpi dago. Jarri kioskoa. Kioskoa, no son. Kostean. Gogora dezagun. Urduñako herri eskola ez da eraikin soil bat. Gure ametsen eta borrokaren islana. Duela 30 urte, herritarrek belaunaldi euskaldun baten alde apustu egin zuten. Gaur, gainera, elikadura burujabetza, herritar sareez eta hezkuntza solidarioak hitz egiten dugu. Eta biharko erronkei aurre egiteko guztiok gara beharrezkoa. Familia, irakasle, herritar, izan ere, Urduña herri eskola lege urtsetatik harago doa. Herriak eraikitako guztion etxea da, guztiontzako etxea. Ongi etorri Urduñara. Gora, Urduñako herri eskola eta gora Euskal Eskola Publikoa. Erronka, bago azaudera. Hasia ere zuten eta errotu da, baina ureztatu ere egin berba eta horretan gabiltza. Ainhoak eta jarrik argi esan digute. Ulertzioa eta elkarlana dira bidea. Udalak ere badu izatekorik. Hemen dugu Urduñako alkatea Iker Santofin dezauna. Egunon eta ongi etorri Urduñara. Gaurkoa ez da eguna burta guretzat. Gaur, gure hiria jantzi da, kolorez, herritarrez, musikaz eta batez ere eskola publikoaren indarraz. Pozgarria da ikustea zenbat jende batu garen hemen, Urduñako kaleetan, hezkuntza publikoaren aldeko jaia ospatzeko. Harro gaude Euskal Eskola Publikoaren jaia gurean hartzea. Harro eta eskertuta. Gure ikastetxeen, irakasleen, gurasoen eta ikasleen lanari esker, gaur Urduñak erakusten du komunitate bat eraikitzen duen eskola bat baduela. Eskola publikoa da gure gizartearen oinarria, berdintasuna, euskara, aniztasuna eta elkartasuna sustatzen ditu. Eta balio hori alde batu gara gaur hemen. Eta bai, gaur errotu hitzak izan nahi berezia du guretzat. Jai honen, abestiak dion bezala, geure murean, geure hirian eta geure eskolan sustraitzea da gure erronka. Eta hori ez da metafora hutsa. Hemen, Urduña, eskolak komunitatearen bihotzean egoteko okazioa du. Euskararen sugar basuan bertako hitzetan latutako eskola da gurea. Aduanako garrietan abiatu zen historia bat da, baina gaurko hau, gaztetxo eta nire behindan jarretzen du bizizik. Eta hemen, gure kaleetan, elkarrekin hartzatenan igarra, ilufarrez antzitako bilar. Horregatik diogu, geure gurean errotu, geure herrian errotu, geure eskolan errotu, eta batez ere, denon artean errotu. Eskola publikoa ez baita soilik hezkuntza eredua, elkar bizitza eta kohesioa sortzen dituen proiektu kolektiboa da. Horregatik, eskerrik beroena egeri, urte askotako lanagatik eta konfiantzagatik. Eskerrik asko Eusko Jaurlaritzari eta hezkuntza sailari bereziki Begoña Pedrosa sailburuari, beti prest egotagatik elkarlanean aritzeko eta eskola publikoaren aldeko bideari eusteko, eta jakina, eskerrik asko Urduña herri eskolari. Zuen alekin, ilusioa eta konpromisoagatik, gaurkoa zuen lanari esker izango da posible. Euskal Eskola Publikoa errotzea gure etorkizuna ziurtatzeko lehen urratsa dugu. Gozatu eguna, parte hartu bizi Urduña eta bizi Euskal Eskola Publikoa. Eskerrik asko. Orain dezagun ekitaldiarekin. Orain arte aipatu den aldarrikatu den konpromisoa komunitateen osoarena herritik hezkuntza saioa. Esan berri den bezala, publikoa herritar ororen eskubidea baita. Saioaren izenean hezkuntza sailburua Begoña Pedrosa andrea. Guztioi, benetan plazera bat da hemen egotea. Euskal Eskola Publikoaren jaia ospakizun berezia dalako niretzat. Baina lehenengo eta behin
biziki gaitzetzi. Nahi nuke ostiralean Bilbon gertatutakoa, indarkeria gitarioaren biktima izan den gure herritarra eta gure ikaslea. Elkartasuna adierazi nahi diogu gure amari bereziki lagunei eta gure hezkuntza komunitate osoari. Argi dago, lanean jarraitu behar dugula hezkidetzan hezteko eta ez izan zalantzarik gizarteko esparru guztietara helduko garela elkarrekin eta hezkuntzatik jarraituko dugula eragiten berdintasuneko eskola bat egiteko eta gizartean egiteko. Baina gaurko eguna ospatzeko da. Eta euskagu gure ikaslean, gure honean eta horretamak. Eta bereziz partekatzeko eguna da. Gure burua ezagutzen jarraitzeko ere gala. Eta hezkuntza sistemari zentzua ematen dioen energia kolektiboa elikatzeko jarraitzeko eguna. Hemen energia handia eta gaurko leloa gaitzu zen, erratu funtzizkoarekin lotzen zaitu. Erratxearekin, komunitatearekin, entzun ditugu bere garaian eskola publikoaren alde, eskola publikoaren itzeko egin zuten lan guztiak, entzun dugu. Eta barrutik, eskola publikoa barrutik hasten den eta etorkizuneran proiektatzen den hezkuntza da. Beti izan da eta horrela ikuspega dugu. Eta horixe irudikatzen du eskola publikoak, zale bizia elkatu da hemen. Pertsona askoren implikaziotik egituratua. Lurraldean, herrian, komunitatean sustrai sakona dituen hezkuntza proiektua. Gero hizkuntzarekin eta kulturarekin konprometitua, zalantzak. Eskola horrek haur bakoitzari arreta handiz begiratzen du. Maitasunez. Eta hasteko behar duen guztia eskaintzen dio umeei. Ongizatea, bizitzarako itasunetza aurrera, aniztasuna, erantzuntasunez eta aniztasunez, bezaskatzen ditu gure umeak. Eta berezizi egitatea aurrera egiteko gurra ditugu eskola publikoa. Eta sustraitzeaz, poesioaz eta etorkizunaz ari bagara, euskara iruz Yo quiero ir a donde mire. euskara ez da soilik ikasteko hizkuntza. Bizitzeko, gure ingurunea ulertzeko eta komunitatea eraikitzeko modu bat ere bada. Hemen jaio zirena eta gero iritsi zirena batzen dituen zuria da euskara. Nortasun batetatu askotatik eta abegikor batera sartzeko atera da euskara. Hartzen duen hizkuntza bat da euskara. Gurbilatzen gaituena. Eta honako esaten duguna. Hau ere, zuretzea da. Urdunean ondo dakizue gainera, orain dela urte asko egin dutelako apustua. Eta bai, ingurune aldatzen ari erantzuten dion eskola publikoa etorkizunean jarri du iparraka. Plan estrategiko lehenengo plan estrategiko berri batekin. Eta dudarik gabe eskola publikoak erronka berriei aurre egin behar dio beti bezala. Orain arte egitako lan onari aitortza eta jarraipena emanez. Baina aurrez aurre begiratuz erronka berriei. Eta horiei erantzuteko elkarrekin lankidetzan lan egin beharko dugu eredu eraldatzaile baten jauzi egin nahi dago. Eskola publikoa euskal hezkuntza sistemaren zutabea da. Zalantza da. Komunitatetik jaio eta komunitatearekin lan egiten duelako, gaur ikustenariaren moduan. Eta evoluzionatzen du, egokitzen da, berretzen du, entzutetik eta parte hartzetik. Baina euskal gizartearen agertoki berri honetan badauzkagu etxeko lanak eta badauzkagu garrotna berri. Gure betasuna da, ikasle guztientzat ikasteko prestudun aberatzak hezkuntza zaila. Etorkizunaz ari gara. Eta pertsona ereduan jarri nahi dugu gure horretan. Eta horretarako, aipatu da bezala egokitzapen pedagogikoak eta kalitatezko proiektuak bultzatzen beharko ditugu elkarrekin. Euskal Herritar hainbat formatuak, konprometituak eta solidarioak ezin nahi dugu.
aukera berdintasuna eta hezkuntza ekitatea ziurtatzekoa funtsezkoa da eskola publikoa. Gure ikastetara heltzen diren eta helduko diren eta heltzen ari diren etorkinen seme-alaben eskolatzeak eta gizarteratzeak hizkuntza hezitzaileen profilean ere aldaketak sartzea eskatuko digulako eta horretarako jarriko digu baliabide gehiago. Lan on bat egin da azken urteetan. Eta jarraitu behar dugu berrikuntzan eta ikerkuntzan egiteko modu berriak bilatzeko momentua dalako. Era berean, irakasle guztien garapen pertsonala eta profesionala beharra bermatu behar dugu. Zuzendarien profiletan arreta berezia jarri dugu. Baina, irakasleen egonkortasuna gure lehentasuna da. Izaten ari da eta izango da. Baina berezizik, irakasle taldei lidergo pedagogikoa eraile behar dugu. Hor, daukagu premia. Eta bai, estrategia konpartitua behar dugu, saretze lana indartu behar ditugu, hor daudelako, ezagutza eta potentziak edade guztiak. Baina, gauza bat izan behar dugu, eta hemen horren izan daukagu. Tokian tokiko proiektuetatik egin behar da lan. Eskola bakoitza bere proiektua, bere ardura daukalako. Eta hortik eraikiko dugu sare handia eta hortik indartuko dugu eskola publikoa. Egun, hautatzen, hezkuntzaren debatea etorkizunari begira egiteko momentua da. Ilusioz, esperantzaz eta beti gure hoberena eskainiz. Hori da gure borondatea gobernutik eta hezkuntza sailetik. Lankidetzarako eta hobekuntzarako bidea hartzeko momentu polita. Eta etorkizunezko kalitatezko hezkuntza publikoa indartu beharra daukagu. Beti gizartekoazioan, beti bizikidetzan eta kalitatea oinarritutako printzipioak beretziz. Hezkuntza sailaren konpromisoa argia da eta hemen esan nahiko nuke. Eta orduinak eskutaldeko egiten. Horrela da. Eskola publikoa indartzen jarraitzea batez ere asmo handiko ikuspegi pedagogiko batetik egingo dugu. Hor daukagu gure indarra. Eta bai, baliabidetan, azpiegituretan eta hezkuntza plangintzan negotzio iraunkorrak egingo ditugu. Baina edozein aldaketa, estrategia bat behar dugu. Konpromisoa behar dugu. Gobernantza partekatua eta konfiantza behar dugu. Eta hor, elkartu behar dugu idea. Baina batez ere, lana eta elkartu. Eta horretan, jarriko ditugu gure energiak sustin batera. Beti, lehentasun argi batekin. Ikaslea erdigunean, ikaslearen garapena, ikaslearen izatea eta emaitza. Eta hori da, batiko egiten bidea. Konfiantzaz eta guzti partekatua. Eta urtatzeko orain dela gutxi, adierazi nuen bezala, kalitatezko hezkuntza garatzea gizarte batek egin dezakeen inbertsiorik onena da. Ez beste bat gehiago, baizik eta onena. Izan ere bakoitzaren atzean, irakasle bakoitzaren atzean, eta ikasle bakoitzaren atzean, biharko desio dugun herria dagoelako. Hor daukagu ere konpromisoa. Beraz, jarraitzagun elkarrekin lanean kalitatezko eskola publikoa eraikitzen. Eskerrik asko denetan guztiakenagatik, eta ospatu dezagun gaurko eguna, egun polita izan. Baritu orain, ezibertzeko aurrera urratsa. Kalitatezko hezkuntza baten alde, familia, langile eta irakasleekin elkarlanean emango dugun urratsa. Pausoz, ekitaldean aurrera goaz. Bizteko ahalmen nagusiari hitza emateko ordua da. Zuekin, Elisabete Etxalore Andrea. Kalitatea zailua, zerbizatua eta batez Urduñako eskolako familio, aurro eta etorrizaren guztiari egun hori. Horretik, berbakua den pertsonek izan dugu. Familian gozatzeko eta ondo pasatzeko eguna da hau. Baina baita, ez da bat baino
asko gehiago osatzen dugu gaurkoan. Gure gizartearen orainarekiko eta etorkizunarekiko konpromisoa ere osatzen dugu. Orduñakoa, Bizkaikoa eta Euskalduna. Hezkuntza publikoaren gure lurrean, gure kulturan eta gure balioetan zizte sakonak errotzeko ongarria da, eta hori aldarrikatu nahi dugu gaur. Euskal Eskola Publikoan sortzen da etorkizuna, bere nekatzeetan, biak gure gizarteak iratu, zaindu, eta erantzatuko daben aurra daukagun gaur egun. Horregatik, guztiozkoa da kalitatezko hezkuntza inklusiboa Denetxe aldatzen agian mundu baterako prestatuko dautzen hezkuntza, baina herrikisak definitzen gaituzten balioetan ere oinarrituko dituena, errespetua, elkartasuna, ahalegina eta desitio. Las instituciones vascas, también la educación, trabajamos cada día para que cada estudiante tenga las mejores oportunidades de desarrollar todo su potencial. Porque el bienestar de nuestra sociedad futura depende de la educación que estamos ofreciendo hoy. El bienestar del futuro se construye también con los valores que transmitimos hoy. La escuela pública es un campo de encuentro, de oportunidad y de posibilidad. Vivimos en una sociedad diversa, plural, en la que convivimos personas de diferentes culturas muy diferentes. En esa diversidad lo que recibe mayores riquezas. La escuela pública vasca tiene la capacidad y la responsabilidad de integrar esa diversidad, de convertirla en una oportunidad para crecer como comunidad. Nuestra lengua, el euskera, y nuestra cultura no son barreras, sino son puentes. Son raíces comunes que pueden ayudar a todas las familias que vengan a nuestra tierra a sentirse parte de ella. Porque además no se trata de uniformar, sino de llevar un lugar donde crecer, donde compartir el mundo y cultura. En Rotus es por tanto una llamada a estar raíces de lo común, de lo que nos une, sin olvidar lo que cada uno de nosotras aporta. Nortasun kolektiboa indartzeko gonbidapena da, desberdintasuna errespetatu. Eta gogoran hastekoa da, baita, eskola publiko indartsu, inklusibo eta konpromiso batek bakarrik berma daitela gizarte kohesionatu, justu eta aurreratua. Eskerrik asko zuen konpromisoa. Eskerrik asko. Ekitaldiari amaiera eman eta festa hasi horrek azken zeregina daukagu. 2008ko Euskal Eskola Publikoaren jaia antolatzeko ardura ez dut hartu. Urduñako herri eskolako ikasle gazteena, Irai, eta helduena, Josin, hemen ditugu gurekin, Santurtziko, Berantares, Altzarko programa, Las Niñas eta Emilia Txika, ikastetxe publikoetako ikasle eta familiei testigua emateko zuen. Santurtziko alkate Carmen Zubia Andrea ere gurekin. Mila esker Urduñako herri eskola, zorionak Santurtziko ikastetxe publikokoei, eta hemen opariak ekarri omen duzunite, bai, hanpako kideren bat, edo enartu dakago, eskolaren izenean, oparitxo bat jasorako duzuen Santurtziko eskolen partez, bai Urduñako herri eskola, eta baita udalak ere. Mila esker. Mila esker guztioi, mila esker Urduñako herri eskola, eta zorionak Santurtziko ikastetxe publikoei. Bertan elkartuko gara datorren urtean.
bueno, hemen gaude berriro, ekitaldi, egia esan da, ekitaldi nahiko luzea gaurkoa, edukiz beteta, oso mamitsua, denetarik egon da, atzean ikusi ditugu Palestinako ikurrak, egon da ere aldarrikapena, eta bueno, horretik ez dira amabiak, baina amabitan berez, gunez berdinak irekita daude, hemen agian planos kanpo, baina esker eskuin ikusten ditugu hainbat gune umeentzat irekiak aisi aldirako, baina amabitan izango da benetazko zuziria aizilaldirako eta egitarauari dagokionez, hemen eskola publikoan izango ditugu porrotz eta marimototx. Une hauetan, agian entzuten dituzue hemen atzetik txaloak kate bat egin dute, dantzatzeko, eta, bueno, gogoratuko dizuegu apur bat zein den gaurko egitaragua, gaixo hemen txistulari agur esaten. Esan dakoa, amabitan porrotz, marimototx, pupu eta lore ostirala iritzi da, denboraldi honetako ikuskizuna eskiniko dute. Eskolan ere 3:30 azken taupadak, antzerki musikala, eta 5:00 gutxitan Odei Magoa berria egunkariak sustatuta. Gero, egun osoan, hemen ikusten ditu, bueno, hemen orain ezin dituz ikusi, baina gure eskerren da eskuinean aipatu bezala ditugu pai jolas kooperatiboak, gero badaude ere baserritxokoak, kaikuk babestutakoak, eta berriako gunea ere badauzka, bi gune horiek nahiko elkarrekin daude. Umeak direnak, baina ja, ziurrenik nerabezaroaren bidean dauden entzat, 1:30 Foru Plazan izango ditugu guazeneko kideak karaokean, eta Foru Plazan ere baditugu makusi gunea, bagizue Euskal Irrati Telebistako umeentzako plataforma digitalaren gunea, badauzkagu ere jokai euskal mitologiak, giza futbolina, atzo izan genituen giza futbolinak Arrankudiaga Zoion, ze izan zen peñista guna, gaur Foru Plazara mugitu dira, eta, bueno, badaukagu Gernika Plazan ere, nahiko egitarau luzea, baina oso zehatza izango dena Baskari gunekoa. Orain agian sartzen da mikrotik batukadaren burrumba. Hemen eskolan bertan daukagu batukada, sekulako zarata egiten. Eta azkenik bolatokia daukagu ere, bolatokian gehien bat izango duzue puzgarrien gunean, naiz, eta hemen ere puzgarri batzuk egon, eta perkusio tailerra ere umeentzat, eta skate pista ere izango duzue gozatzeko. Eta esan bezala, jadanik jaiak estanda egin du, zarata eta jendetza daukagu, eta laster hasiko gara jai honen antolatzaileak bilatzen, gurekin hemen ezertzeko eta elkarrizketatzeko, lotu ditugu hitzordu batzuk, eta adibidez esango diogu itsasori aurkezle lanak egin dituenari gurekin mailan ezertzeko, aipatu diegu ere, bueno, ikusi dezakezuenez umeak sartzen zaizkigu hemen plano erdian, bueno, gune artean gaude, eta bueno, badauzkagu leku batetik bestera mugitzen, eta orain hain zuzen daukagu batukada, ez dakigu batukada hemen egongo den, ez dugu uste hemen egongo denik goiz osoan, ziurrenik aterako da herritik, esan bezala hemen leku asko daude gozatzeko, eta leku libre gehiago beharrezkoa da hemen eskolako gunean disfrutatzeko. Eta, bueno, hor ikus dezakezue, batukadaren ingurua, esan bezala, aldarrikapenak ez dira falta ekitaldean, eta ez dira faltako egun osoan, hori ikus ditzakezue adibidez Palestinako ikurra, eta Ameriketako herri indigenen ikurra ere badaukagu, eta egun osoan zehar ziurrenik aldarrikapen gehiago ikusiko ditugu. Dena den, zaila izango da askorentzat, hemen ume mordoa biltzen ari da,
badauzkagu guneak hartuta, lehen dena zegoen oso ordenatuta, duela 5 minututa hasi da anabasa, gune guztiak ja desordenatuak daude. Egitarauan ez zegoen, baina badago ere, hemen gure aurrean daukagu iesgela bat, eta gurekin daukagu aurreratu bezala Itxaso. Kaixo Itxaso, zer moduz? Ondo. Bueno, gaur lan pisutxoa jarri dizute, ez? Izan dela gaurko zera, ekitaldia aurkeztea. Nekeza ez da. Ez da nekeza, ez, bueno, ondo. Baina mugitzea eta ibiltzea horre rotonda baten zain, txarra da, ez? Bueno, ja ateratzen duzula elkarlanaren kontua hemen Euskal Eskola Publikoaren jaian. 100 lagun baino gehiago bildu zarete voluntario lanetan. Zu gaur honetaz gain badaukazu beste turno badakat, ez dakit zen egin behar dudan, baina ordu bietan beste turno badaukat. Zu holan kamikaze moduan eskatzen duzuten, ez? Bai. Eta ze moduz ikusi duzu ekitaldia, egon da pura denetarik? Gustatu zait, hanpak oso argi izan ditu gauzak, eta uste dut jendea onkitu ere egin dela, eta gero uste dut titular bat daukagula. Eta Begoña Pedrosak esan du, Urduñako herri eskolak sukalde bat izango duela, propioa. Así que nik uste dut hori dela titular. Bueno, eta ni horrekin noia. Hori bazen egiten edo gaurko bomba, ez? Osa, hori da, ez. Nik uste dut hori dela gure titularra. Bale, orduan gero saietuko gara, ikusten dugu hemen atxean daukagu, Begoña Pedrosa, saietuko gara bera harrapatzen, eta harrapatzen duzu, zerbait gehiago kontatzen dugu. Baina, hau, uste dut dela primizia, kasue? Zuentzat, bai, guretzat, bai. Suposatzen dut, postasuneko albiste, ez? Bai. Eta, bueno, gaurko egunean, zuk zer gora aipatuko zenuke, aipatu duzu ez, mezu ukigarria zabaldu duzuela, aipatu duzu ere albiste bomba bat daukagula ere, orduan ez dakite orain artekoa aintzat hartuta eta laster izango duzuenaren artean, zer azpimarratuko zen? Hombre, ez dakit, naiz oso barruan egon, bale? Ez naiz oso barruan egon, hori azteko. Baina uste dut, gutxienean badaukagula himno bat. Hemengo irakasle eta gurasoek egin duten abestia galditu dela eskolarako, eta oso polita dela, eta berak esaten duela guztia. Lurra, herria, eskola, errotu. Eta nik uste dut hor daula, elkarlana, hori dela guztia, eta nik hori azpimarratuko nuke. Oso handi zazu, mila esker gurekin egoteagatik, orain, pasako dugu lekukoa enatze, hau panatze, ondo segi. Mila esker Itxaso. Hau panatze, bueno, enatze agian inork ez badu ezagutzen, eskolako zuzendaria ez da. Bai. Eta Itxaso izan dugu hemen duela, bueno, 2 segundo ikusi duzu egin dugula aldaketa, eta berak aipatu dugu, nahiko albiste bomba bota digula zainburuak. Bai. Zenolako, bueno, ikusten duzu lorpegia orain, zenolako sentazioarik gero. Bai, bueno, nire aurpegia hori izan da, harridura aurpegia, badaramagulako urte batzuk sukaldea eskatzen, eta egia da, hainbat momentutan baiezkoa jaso dugula, eta, bueno, orain hori bota du sailburuak, eta pentsatzen dut horrela publikoki esan duenean, benetan horrela izango dela. Bermeak daudela, bale. Hemen Urduñan badago hildo bat olan elikadura burujabetza bereziki lantzen duena, oso biziki, emaitza askorekin, ze suposatuko du zuentzat sukalde bat izatea eskola? Suposatuko duena da, orain arte ematen ari garen zerbitzua antzekoa izango da, gertatzen dena bertan sukaldea izateak errestuko digula lana. Orain egia da oso gertu egiten dela, metro eskasetara daukagulako nagusien egoitza eta bertako sukaldea, eta aldatuko duena da alde tekniko aldetik, egoitzakoa sukalde zentral bat delako, bueno, eta eraikin berean egote horrek albidetuko digu baita ere sarriago joan alizatea aurreta umeekin sukaldean bertan ikasi alizateko eta egiteko hainbat kalkulu eta esperimentu
egin izan ditugun bezala, baina orain zailago duguna. Eta, bueno, aipatu duzu eskola ez da sukaldea ez da bakarrik janaria, badago janarien atzean filosofia bat, eta balio batzuk. Aipatuko dizkizugu apur bat? Bai. Hemen Urduñan, hemen badago saretuta eta elkarlanean, eta orduan bada, aprobetxatzea guzti hori eskolan hurbiltzeko eskolara, hainbat aldiz hurbiltzen gana, haien gana, ekoizleen gana, haien gandik ikasteko zer den jaten dugun hori, ezta? Azkenean ezagutzen dituztelako umek haietariko asko. Eta joaten gara bizitatzera eta ikustera bertatik bertara zer den hori guztia. Eta gero eskola publikoaren balioak ere aldarrikatu dituzu hemen. Zuzendari moduan zer azpimarratuko zenuke, zer goraipatuko zenuke Euskal Eskola Publikoak egiten duen lanaren artean? Nik esango nuke azpimarragarriena dela aurra erdigunean jarrita, gainontzeko guztia edo helduok egin behar duguna horri begiratuta da, albidetu badaukagula hor giza sare bat eta baliabide materialak haien garapenean laguntzeko. Eta eskolatik zelan bizi izan duzu gaurko jaia, prestaketa, ardurak, ez dakit nola, zenolako hemen eragile ezberdinak aritzen zarete jaia hau antolatzen edo aldarrikapen egun hau antolatzen, zuei ze dagokizu edo ze dagokitu zaizue? Antolakuntzaletik, bueno, bada zerbait ilusio handiz jaso genuena, zeren gurasoen aldetik etorri zitzaigun eskaera. Guraso elkarteko kide batek esan zuen, zergatik ez dugu hau egingo gurean, duela pare bat urte bastidan egon zirenean. Eta orduan ona ekarri eta suposatu diguna da asko antolakuntzaren parte handiena eigek eta guraso elkarteak egiten du eta guri tokatzen zaigun maila horretan, ez? Barrutik ezagutzen dugulako etxea eta orduan anfitrioi gisa aritu gara hor, besterik ez. Oso ondo, bueno, orainik suposatzen dut anfitrioi gisa lan handia izango duzuela egun osoan. Zer egokituko zaizu hemendik, ez dakizein ordura arte? Egokituko zaigu orain, 11etako goxo bat, bertako produktuekin egina, lehen esan dugun bezala, ez da? Eskaintzea, eta herrian antolatuta dauden gune ezberdinetan deneri dago, programan ikusten den bezala. Musika, jolasak eta denetarik, eta tokatzen zaiguna da, ahalik eta harrera gozoena egitea etorri diren guzti horiei. Oso ondo. Bueno, sorte handia, lan horretanik, orain badaude zure lanaren eske, orduan eutxiko zaitu ardurak betetzen. Mil esker. Eta Lourdes, esarik esan hori? Oso ondo. Mil esker zuri, eta animo egun osoan. Agur. Eta orain Lourdes Imaz egongo da gurekin, ikusten ditugu hemen Euskal Eskola Publikoaren jaian tokiko komunitateko hainbat kideko, ikusten ditugu aretakoak. Gogoratu aretako mendeurrena ospatuko dela ekainaren 14an aretan bertan, orduan Euskal Eskola Publikoaren jaiak badu bere luzapena eskualdean, eta hor aretan izango dugu, eta gaurko egunari buruz hitz egiteko, zemuz Lourdes? Ondo. Gustora, ikusten duzu bezala hemen kriston eguraldia, eguraldi ona, eta giro ona dago, orduan oso gustora gai, oso gustora. Aurreko bi gonbidatuek adierazi dute apur bat harridura, sailburuak egindako adierazpenekin, ez dakit zuek horren jakin tuntzileten edo ez? Albistaren zukalde lanak, ez? Ia orain hobeto azaltzen dien eta ez, baina ez, hortxe jakin dugu, orduan ez dakigu ez. Oso, ondo, bueno, baina badakizue gaurko egunak zen olako antolakuntza lan ekarri duen, ez?
Bai, urte osoa daramagu. Urte osoa daramagu antolatzen, lekuko hartu zuten Urduñako hezkuntza komunitatea lekuko hartu zuen orain dela urte bete Ordizin. Eta, bueno, eta urte bete osoa egon gara, ordutikan. Urte osoan lanean, eta egia esan azken momentuan pixka bilduarekin eguraldearekin, baina orain ikusten duzu kriston giroa dagoela. Giro ederra dago, ondo pasatzeko, ze atzo gainera bera handia zegoen eta bera handia ere ez da ona, eta gaurkoa bintzat eguraldi zoragarria ederki pasatzeko, eta hemen eskolan kriston giroa, bai. Eta, bueno, suposatzen dut, giro honekin pozik zaudetela, egon gara azken egunotan, ezken nekiela eure egingo zuenik edo, baina, bueno, nahiko giro freskoa. Bai, eta gainera uste dut hemen nahiko mikroklima dagoela baita, ez, Urduñan, ez? Bai, eta hori askotan gertatu zaigona, etorri eta egia esan eguraldi desberdina, eta bai, eguraldi ona, bai. Xirimiri pixkat egon dago izan, baina jazta, ja geratu da. Eta eguraldi ederra, kriston giroa, atzo ja jende bat iritsi zen, autokarabanetan, atzo ja jende asko zegoen, eta, bueno, ikusten duzun bezala hemen, momentu honetan eskolako espazioan kriston giroa, bai, bai. Egun lagun baino gehiago mobilizatu dituzue auzolanean. Bai. Gehienak Urduñakoak, kanpokoak ere. Bai, Aiaraldea, bueno, bai, Urduña eta Aiaraldea batez ere, eta bueno, gero zerrendara bat bota genuen baita ere, eta bueno, jende gehiago ere bai, eta bai. Bai, 150 pertsona inguru, eta orduan, bueno, bagitza daude kokatuta batez ere beraien guneetan, bueno, gauza laguntzeko eta gauza kontu ateratzeko, bai. Errotu da aurtengo mesua, ze balio adierazten dituzue? Bueno, guretzat erroturekin esan nahi duguna da, eskola publikoa dela, Euskal Hezkuntza Sistemaren muina, fundamentua eta oinarria. Eta hori da batez ere aldarrikatu nahi izan duguna, eta gero herria lurra eskola, ze eskola ez da ente autonomo bat, eskola dago txertatuta bere herrian, bere lurrean txertatuta dagoen komunitate bat da, eta hori aldarrikatu nahi izan dugu. Azkenean eskola publikoa da, ikasle guztiei kalitatezko euskarazko irakaskuntza eskaintzen dien eskola, ez? Eta bueno, balorean ipinera izan dugu, eta erroturekin, hori, eskola publikoa dela, eskola sistemaren funtsa eta oinarria, bai. Eta zelan baloratzen duzu hemen Urduñen egindako lana, eginda bestia, eginda bideoklipa... Oso ondo, nik uste dut eskola txikia da, Urduñako eskola txikia da, lerro bakarreko eskola da, txikia da, baina egia esan oso gogoz hartu dute, eta nik uste dut oso pozik egon direla, eta beraintzat ere, bueno, gaur ikustea hainbeste jende hemen, eta hainbeste agintari, hainbeste konbidatu, hainbeste jende etortzea, babesa ematen, nik uste dut hori irudi potentea dela, osea, gustora, bai. Eta zuk ze goraipatuko zenuke gaurko egitarauan, egitarau potoloa prestatu duzu, egunean hitzetan banatuta, ze gomenduko zenuke zu pertsonalki? Bueno, gu beti egiten dugu pixkat adin guztietarako programa, ez orain batez ere eskolan, familia giroa, ontsa pirritz eta porrotza hasiko da, osea, hau normalean izaten da jardura potentea, orduan hori. Plazan kontzertuak izango dira, herriko plaza ederra, zabala, kontzertuak egongo dira hor, eta gero batez ere, hemen Gernika plazan, janariaren talikadurak aurten, izan du olako berezia izan da oso, ez? Bertako produktuekin egin dira gaurko janariko zera guztiak, ez? Eta bertako elikagaiei eman nahi izan digu garrantzi berezia. Zergatikan Urduña badaukalako olako plan estrategiko agroekologiko bat, aspaldi danikan, eta negeren hori balorean ipini, ez? Orduan gaur, hemen jango da bertako haragia, bertako barazkiak, bertako ogia jango da, eta guretzat hori, eta horrek azkenean lotura dauka baita ere leloarekin, ez? Lurra, hori ez, azkenean eskola eta lurra lotuta daudelako, horrek ere garrantzi berezia eta bai. Eta urrengo jaia, mugituko duzu Ezkerraldera, ez da? Bai, guretzat Ezkerraldea da, ez? Ezkerraldea da, ikasle asko dauzkagun gune bat, ikastetxe publiko asko dauzkagun gune bat, eta Santurtzin egingo dugu, eta gaina Santurtzin ja zaretuta daude ikastetxe publikoak, eta hori interesgarria da guretzat, ez? Eta nahi dugu jaiaren bidez baita ere sare hori indartzea, ez? Sare hori aprobetxatzea jaia antolatzeko, gero baita ere sarea indartzea, ez? Osea, bai. Orduan horren urtean, aldaketa handia, Santurtzira, ja gune askoz desberdina, ez? Hau gune ja hiritarragoa, hiri gunea gehiago, baina, desberdina izango da jaia, baina, garraio publikoaz iristeko aukera, itxasotik gertu baita ere, itxasertzean, eta, gune polita bai. Oso ondo, ditugu denbora gehiago lapurtuko, badakigu oso lanpetuta zaudela, mila esker gurekin txagatik, eta animo azken txampa honetan, antolakuntza bukatuta orain jaia. Eskerrik asko! Zuei! Bueno, nahiko saio express egiten ari gara, izan ditugu
hiru gonbidatu jarraian. Bageneukan ere lotuta beste gonbidatu batzuk, zirenak, gehien bat hemen Urduñan, plangintza agroekologikoa, elikadura burujabetza, hori guztia bideratzen duen jendea, baina egia esan da. Nahikotxo aipatu dugu gaia hemen, ziurrenik orain lanpetuta egongo dira, orduan, gogoratuko dizuegu, 12etan berez ja hasi direla Pirtx Porrotx, Porrotx eta Manimototx, jadanik egitaraguaren muina martxan dagoela, eta orduan, ez dugu gehiago luzatuko gaurko emanaldia, eta, gonbidatzen dizuegu Urduñara etortzera, gitara luze honetara batzera, gozatzera musikaz, umeentzako ekintzetaz, baskariaz, nola ez, egongo diren kontzertuetaz, eta Euskal Eskola Publikoa aldarrikatzeko mezuarekin bat egitera. Bitartean, saiatuko gara gaurko egunaren jarraipena egitea, badaukagu gure kide bat argazkiak egiten, bideoak egiten, ez bada gaur bihar goizean egongo da informazio hori guztia, irudi horiek guztiak egongo dira ikusgai aiaraldea.eusen. Momentuz, gero arte esango dizuegu, ze aiaraldea.eusen jarraipenak ez duetenik, eta ziurrenik azken iruditzu hauek emango dizkiegu Porrotx eta Manimototxiz, abiatu dute ikuskizuna, eta beti bezala, aldarrikatzeko leku bat dagoenean eurak agertzen direnez, azken segundo hauek eure emango dizkiegu. Laster arte!